Gordailu batean aurrezten duzunean, zure dirua pixkanaka hazten da. Funts batean inbertitzen duzunean berriz, errentagarritasuna lor dezakezu, naiz eta hori hainbat gauzaren mende egon. Eta badago aldi berean aurreztu eta inbertitzea, orain bai. Hautatu dena, funts baten aukerak eta gordailu baten ordainsaria. 50-50, funtsa gehi gordailua. Aukeratu dena, informazio gehiago laboralkutxa.comen. Kaixo eta ongietorriak saio berri batera, gaur urtarrilak 24 ostirala elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan, gure ohiko kolaboratzailea eta historiagilea den Javier Mangadorekin egongo gara. Mangadok azkenaldian pilpilean dabilen gai baten inguruko historia kontatuko digu, hain zuzen ere erorien monumentukoa. Gaurkoan hastapenekin ibiliko gara eta hurrengoan barrura sartuko gara. Baina, elkarrizketa honekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen ikustera gaurko efemerideak. Gaurko egun batean, 1631ko urtarrilaren 24an, Gatzaren matxinada hasi zen. 1500 herritarrek armak eskuetan zerga horren kontrako haserrea erakutsi zutenean Gernikako batzarrean. Urte batzuk geroago, 1969ko urtarrilaren 24an, Francoren erregimenak salbuespen egoera ezarri zuen Espainiako estatu osoan. Aurreko urteko abuztuan Gipuzkoan ezarria zuten, etak Meliton Manzanas polizia torturatzailea hil ostean. Errepresio giro gogorra izan zen eta mugimendu antifrankistarekin lotura zuen edonor atxilotu zezaketen. Milaka izan ziren komisaldegietan torturatuak. Egun berean baina 1977an, eskuin muturreko pistolari talde batek 5 abokatu laboralista hil zituen Madrilgo Atotxa kalean. Espainiako Alderdi Komunistako eta Komisiones Obrerasko sindikatuko kideak ziren abokatuak. Alderdi Komunista artean ilegala zen, baina hiletara 100.000 lagun bildu ziren, bai eta hurrengo egunetan grebak antolatu ere. Eta bukatzeko, 2009ko urtarrilaren 24an bere lehen dron erasoa agindu zuen AEBetako presidente Obamak. Pakistanen Talibanen aurkako erasoa izan behar zuenak zibilen aurkakoa izanen amaitu zuen 2 etxe bombardatuta. 18 zibil hil zituen, horietatik 3 haurrak. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, Bilabesak berriro aplikatuko ditu tarifak, otsailetik 50%ko deskonturik gabe. Mankomunitateko batzorde iraunkorra datorren astean bilduko da tarifak aldatzeko. Kritikak UPN, PP eta Voxi. Omnibus dekretuak foru parlamentua aztoratzen du. Argazki nagusian pertsona batzuk azalpenak entzuten ari dira, Tapiesen Le Spirit Katala kuadroaren aurrean. Titularrean, Munek 10 urte bete ditu abenturan. Nafarroako Unibertsitatearen proiektua 1 milioi bat bisitara iristear dago. Hori koloreko berrietan, alde batetik Amalia Núñez, Esperantoaren poeta. Beste alde batetik, Emilia Perezek Oskarrak begirunean ditu. Eskuineko berrietan, batetik Nafarroko alokairu parkeak 22.000 etxebizitza baino gehiago biltzen ditu. Bestetik, Iruñeko gizarte zerbitzuetako langileek erasoak salatu dituzte. Jarraian 2025 eta 2026an gehien haziko den erkidegoetako bat izango da Nafarroa. Gainera, erdialdeko banku bateko zuzendaria atxilotu dute. 77.353 euro desbideratzeagatik.
Ondoren, Osasunak bolada txarraren eta Las Palmasen aurka egingo du gaur. Bukatzeko, agortu dira 3 herri traileko 400 dortxalak. Diario de Navarraren titular nagusian, Nafarroak 25.200 etxe bizitza baino gehiago ditu alokatuta, urtebetean 1.000 baino gehiago izan ondoren. Tenkatutako etorkizuneko eremuetako batez besteko alokairua 354.669 eurokoa da. Argazki nagusian, bideiari batzuk autobus batera igotzera doaz, atzo arratsaldean Iruñeko geltokian. Titularrean, etxipena bidaiarien artean. Hiriarteko autobusen erabiltzaileak kezkatuta agertu dira laguntzak galdu dituztelako. Bilabesetako txartelak prezio murriztua izango du oraingoz. Eskuineko berrietan, alde batetik, banko bulego bateko zuzendaria atxilotu dute, 20 bezerori lapurtzeagatik. Beste alde batetik, gizarte zerbitzuetako langileenganako mehatxuak eta presioak. Jarraian, Iruñeak 625 udal etxe bizitzetatik 38 okupak ditu. Goiko berrietan, batetik Frantziara joateko nahitaezko erantzgailua. Bestetik, 10 urte Nafarroako Unibertsitatearen museoan. Azkenik, Osasuna ligako garaipenaren bila. Gararen titular nagusian, pentsiodunek hilabeteko epea ezarri dute dekretuaren beherakada lehengoratzeko. Estatu osoko pentsiodunen elkarteek gaia alderdikeriaz erabiltzea salatu dute, eta iragarri dute otsailaren 22an aterako direla kalera, 2 egun lehenago konponbide egokirik ez badago. Argazki nagusian, ume gazatar bat euripean dabil Bureijeko errefuxiatu eremu suntsituan. Titularrean, dagoeneko 15.000 biktima gazatar daude eskola adinean. Erdiko berrietan, goikoan, irakasle publikoek beren eskaerei erantzutea eskatu dute. Behekoan, Ordizian, udalak eta lakuak bat egin dute 156 etxe bizitza babestu eraikitzeko. Goiko berrian, Pradales eta Illa indarrak batuta Europar Batasunan presentzia sendotzeko. Beheko berrietan, alde batetik Urtzi Urrutiko etxearen analizia dugu. Trumpek erregai fosilen aldeko apostua egin du lehen egunetik. Beste alde batetik, Jaime Lafita Getxoztarrak elaren aurka egindako borroka jasotzen du Deal Valley dokumentalak. Jarraian, Enaitz Olaetaren hitzetan, gure zerrendak kirol proiektu bat defendatzen du. Amaitzeko, Realak porrot gogorra jaso du Erroman eta Superkopan finalek gabe geratu da. Berriaren titular nagusian, Gipuzkoako Foru Aldundiak multikirol ereduari eusteko asmoa agertu du. Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusiak arrazoia eman dio familia bati, eta ebatzi du klub batean aritu nahi duten umeek ez dutela ezinbestean eskola kirola egin beharko. Aldundiak helegitea jarriko dio ebazpenari, eta orain arte bezala jarraituko du auzi bidea argitu arte. Argazki nagusian, Aebetatik Mexikora deportatutako migratzaileak Tijuanan. Titularrean, muga are gorrotagoa Mexikorekin. Donald Trump, Aebetako presidenteak 1.500 militar bidaliko ditu hegoaldera, eta 160 handitu du haien kopurua. Goiko berrian, materia iluna, unibertsoaren osagai ezkutua. Beheko argazkian, Mirari eta Guridi partida amaitzean atzo. Titularrean, gau mingotxa izan du Errealak. Emakumeen taldeak partida ona jokatu du Espainiako Superkopako finalerdian, baina kalean utzi du Real Madrilek. Gizonei berriz, Europa Ligako liderrak erraz irabazi die, eta estutu egin zaie datorren faserako sailkapena. Honen ezkerreko berrietan, alde batetik Igor Arrieta UAE taldeko txirrindulariaren hitzetan, iaz gauzak oso ondo atera zitzaizkidan, eta uste dugu aurten beste koska bat igo dezakedala. Beste alde batetik, Europar Batasunan lehen aldiz eguzki energiarekin argindar gehiago sortu da ikatza erabilita baino. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, Iker Narbonaren hitzetan, genero indarkeria jasan duen eta seme-alaba adingabeak dituen emakumea etxerik gabe gera daiteke burlatan.
Iruñerriko etxebizitza sindikatuak salatu du bost seme-alaba dituen emakume bat, horien artean 3 dira adingabeak eta genero indarkeria jasandakoa etxetik bota nahi dutela urtarrilaren 30ean eta ez duela beste etxebizitza aukerarik jaso. Eskuineko berrietan, goikoan Iruñeko gizarte zerbitzuetako langileek presioak eta erasoak salatu dituzte. Neurriak hartzeko eta baliabideak bideratzeko eskatu diote Iruñeko udalari. Bekoan, zinez taldearen kontzertua eta DJ-a ostiralean Txantreako Akelarren. Gaueko 9 hasiko da Barainaingo seikotearen kontzertua eta ondoren Zalakain DJ-ak girotuko du gaua. Kaixo, lehen aipatugun bezala, gaurkoan Javier Mangadorekin gaude, gure ohiko kolaboratzailea dena. Kaixo, zer moduz? Ongi, eta zuek? Ongi. Porrak ongi, ego berriak ja ongi ez, dena pasata. Ba, ja pasa dira, eta berriro kargan. Urte berri honetan gaude, ez? Bueno, gaurkoan pilpilean dagoen gai bat ekarri duzu, ez da? Erorien monumentua. Bai, hori da, erorien edo hildakoen monumentua, nahiko esan duzun bezala, oso pilpilean dago momentu honetan, oso eztabaida gogorra dago, honetan ere bai. Kontua da, ez dela oso ongi ezaguna. Ez da ezagutzen oso ongi zer dagoen eta zer dugun, bertan momentu honetan, eta nola dagoen. Ordan, saiatuko gara honetan, pixka bat historia lantzen, iritzietan sartu gabe, historia, nola sortu zen, noiz, nola, ze goraberak izan ziren ere bai. Eta historia sumea ere bai, pasaditzoak, anekdotak eta historia, badaude ere bai. Da nahiko gure nahi eta nahi ez, gure ondasunaren elementu importantea da, garrantzitsua da zera Iruñean, eta horregatik sortu da hain eztabaida gogorra, ez? Ordan, nolabait eztabaida horri argia emateko edo argitxo bat edo argi pixka bat emateko, iritzia osatu baino lehen, nik uste dut jakin behar dugula ongi zer den, nola suertatu zen, eta zein izan ziren egoerak eta baldintzak eta historia. Ematen du egin zela tita batean eta ez. Izan zen nahiko goraberatsua, prozesua nahiko goraberatsua izan zen ere bai. Eta gero, beste alde batetikan, hori ondarearen aldetikan zer balio daukan, izan dezakeen, eman diezaiok egun hori guzia. Hortan, irutzen baldin mazaizu, hasiko garaia salsa-honetan sartzen. Bale, bi aipu eman nahi nuke nik momentu honetan hasteko, ez? Hilobi monumentuen artean, hilobi funerario esaten den bezala, ez? Hilobi monumentuen artean da Espainian bigarren handiena. Lehenengoa da, el Valle de los Caídosekoa, dena guztiok ezagutua duguna, eta bigarrena da hau, handiena. Ez da gauza makala. Gero, guztiok ezagutzen dugu, beritzura, da olako eliza antzeko bat, eraikin nagusi bat dago, eta horren buruan badago bobeda bat, kupula bat, barrutik bobeda ez, kupula bat. Kupula hori, Europan, bigarren handiena da, eta ez da makala hori ere. Bakarrik gainditzen du Vatikanokoarena. Osea, nahiko alde horretatik badu bere garrantzia, ez? Datu batzuk ekarri ditut hemen, pixka bat ilustratzeko, jakiteko nondik nora gabiltzan, ez? Erdiko eraikina, eraikin nagusia ikusten dena, horrek betetzen du 1.700 metro karratu. Gero, bi aldeetan baditu bi hegal,
arkupeak dira biak, horiek dira bien artean 600 metro karratu gehiago. Da nahikoa handia. Gero, hasierako proiektuan ez ziren agertzen bi alboetan dauden eraikinak, orain badaude bi eraikin, ez? Bata da zera parrokia, eliza, eta bestea da parrokiako etxea. Eta horren azpian dago taberna bat. Eraikin handiak dira biak, bata da eliza, oso handia, eta bestea da parekoa. Orduan, ni ibili naiz handi barrutik, eta, bueno, 3 solairukoa, badaude gelak, gelatxoak, instalazio nahiko potentea da, gaur egun erabiltzen dena. Eta gero azpian taberna handia ere bai. Baina, hasiera batean proiektuan ez ziren horiek agertzen. Agertzen ziren bi eraikin, bai, baina bere funtzioa, hasierako funtzioa, helburua zen, gerra museoa izatea. Osea, bi museo, museo bakarra bi tokitan jarrita, eta gerraren museoak bezala. Kontua da gero aldatu zutela, eta egin zuten eliza eta parrokiako zera eraikina edo etxea. Hori eraikinaren aldetikan, eraikita dagoen eremuaren aldetikan, baina aurretik badauka plaza bat. Aurreko plaza, gaur egun Askatasunaren plaza dena, lehen zen Rodesno kontearen plaza, izen aldatu zuten dela gutxi ez. Horrek betetzen du 16.000 metro karratu, ederra da, Orube osoa. Eta etxeak barne, inguruan badaude etxeak ere bai ez. Orduan, etxe horiek sartzen baldin baditugu Orube horretan, ze dena da multzo berdina, orduan, 36.000 metro karratu. Da, oso handia. Gehi, atzean, gibelean, badu lorategi bat. Gaur egun izena du Serapio Esparza parkea, parke txiki bat, ez da oso handia, baina beste 7.000 metro karratu ditu horrek ere bai. Orduan, oso hori da, nahiko eremu potentea, ez? Handia. Eremu hori gaur egun nahiko preziatua da, ez? Bere momentuan, pentsa ezagun, joan den mendearen erdialdean gaudela, zabalgunea bete-betean zegoen, zabaltzeko zera bete-betean prozesuan zegoen, ez? Orduan, hau geratzen zen mutur batean, hegoaldeko muturrean, baina, eremu oso handia da. Orduan, zabalgunearen proiektua edo itxura da etxadiak, ez? Etxadi karratuak dira guztiak, erdian dago patio bat, edo zegoen patio bat, eta inguruan etxe bizitzak, ez? Orduan, karratuak ziren guztiak. Bueno, pues, honek, eremu Orube honek, betetzen zituen halako lau etxadi. Orduan, zabalgune batean lau etxadi galtzea edo ematea edo ez eraikitzeko erabiltzea nahikotxoa izan zen ere bai, ez? Eta hori zen udalaren kontua. Udalak eman behar zuen hori. Gero komentatuko dugu ere bai hori. Proiektuan, beste gauza bat, oso ongi ezagutzen ez dena, eta nik uste dut importantea dela eraikina dela eliza, baina botozko eliza. Osea, erderaz, gaztelania esaten da botibo, templo botibo. Zer esan nahi du honek? Gogoratzeko, zerbait gogoratzeko dela. Osea, en memoria de eraikia, ez? Orduan, kasu honetan, hildakoa gogoratzeko, ez? Eroria, deitzen zen, los caídos, baina hildakoak, ez? Orduan, konzeptua zen hasiera batean plaza bat izatea, plaza zabal bat, hori hirigintzaren ikuspuntutik, oso egokia zen, ez? Horako birika bat, pulmoi bat esaten den bezala, ez? Deskongestionatzeko, liberatzeko, askatzeko pixka bat, trama osoa, ez? Zabalgunean nahiko astuna, nahiko matematikoa da, orduan, zabaltzeko pixka bat, plaza handi bat,
tokia ez zen aproposena, zen mutur batean, hobi izango zen erdian izatea, Plaza de la Cruz, Plaza del Alcázar, olakoak, bueno, Alcázar orain Blanca Navarra. Carlos Hirugarren eta justo bukaeran. Eta justu bukaeran, ez? Osea, ematen du alde zaharra mutur bat, eta hau bestea, beste muturra. Ordan garrantzi handiena eman zitzaion, ez? Honi. Baina lekoa zen oso aproposa. Eta gainera, claro, Botozko eliza zenez, ideia zen plaza hori ez erabiltzea jendea biltzeko. Edo ekintzak egiteko, orain gaur egun egiten den bezala, ez? Gazteluko plazan egiten dira azokak eta ekintzak eta historiak. Bueno, pues hori ez. Eta hori ekiditzeko zer pentsatu zuten urmael bat jartzea. Eta horregatik badauka urmael bat, ez? Olako piztina handi bat, edo estanke handi bat. Eta ideia zen hori, jendea ez biltzeko. Osea, ara joan behar zen bakarrik otoitz egiteko. Hildakoen alde, otoitz egiteko, elizara, eraikinera, baina jendea egoteko ez. Jendea biltzeko plazan ez. Horregatik egin zuten olako estanke handi, urmael handi bat. Baina, bueno, ez da bete, bertan egiten dira gauzak. Bai, orain bai, baina oso zaila da. Oso zaila da, alde batean jarri dute aurparke bat, baina aurparke txikia. Osa, pentsa ezagun, plaza osoa libre izango balitz, zen olako aukera izango zen gauzak egiteko, edo zein ekintza, bueno, olako karpa itxel bat jarri, ez dakit, jarri eta kendu, bai, osea. Baina, asmoa zen hori, eta handago oraindik urmael hori. Baziren, bai, momentu hartan, berrogeigarren urtean, joan den mendean, baziren kontrako iritziak ere bai. Osea, dena ezen ados, dena ezen alde. Kontrako iritziak, susmoak, retizentziak izan ziren, ez? Zergatik, alde batetikan, zabalgunearen helburuaren, pesa ezagun, zabalgunea zabaltzen ari zela, osatzen ari zela. Proiektua bai egina zegoen, baina etxeak ez ziren egin oraindik denak. Eta batez ere inguru hartan oso gutxi ziren. Dena eremua zen. Ordan, zabalgunea zergatik edo zertarako egin zen, asmatu zen, hiria libratzeko pixka bat, jendea alde zarretik ateratzeko, han bizitzeko, ez? Oso estu zegoelako hiria, momentu hartan, jendea gainezkatzeko, etxeak gainezka ziren, eta orduan, libratzeko, ez? Eta orduan, jartzen baldin baduzu olako monumento bat, mutur batean, oztopatzen duzu komunikazioa, ez? Horrek oztopatzen du, ekiditen du komunikazioa, batez ere, lezkairu inguru hartaraino, ez? Orduan, han mozten da. Carlos Hirugarrena etorbidea, argi dago, moztuta dagoela horrekin, monumentu horrekin, ez? Orduan, hori aurre ikusi zen, bere momentuan. Eta, bueno, naiz eta hori gertatu, aurre ikusi, naiz eta hori guzia aurre ikusi, txosten guzian izan ziren aldekoak. Claro, momentu hartako egoera zena, izan zena, ez? Orduan, azkenean txosten guziak alde suertatu ziren. Pentsa ezagun, orain komila artean eta parentesi bat irikita, zer gertatu zen Gazteluko plazan ere bai, parkina egitean, txostenak aldekoak izan ziren, baina gertatu zena, eta galdu zena ere bai. Orduan, bueno, hori, gure garaian gertatu da, baina garai hartan gertatu zena ulertzeko sartu behar gara eta zaila da haien egoeratan, ez? Haien egoeran, orduan zaila da. Kontua da, txostenak aldekoak izan zirela, Orduan, beste alde batetikan, egunero erabiltzea zen zaila. Ze, hori zen, barrutik jende asko ez du ikusi, monumentua barrutik. Ni gogoratzen dut gazte garaian, gazte edo txiki garaian, aur garaian, batean egon nintzela barruan, ez?
Eta, bueno, ikusten duzu dela, olako borobil bat, zera lekua ez da eliza bat bezala, edo zine areto bat bezala. Alde batean jartzeko eszenatoki bat, edo aldari bat, edo olako, nahiko borobila, nahiko simetrikoa, orduan, ez da oso aproposa deus egiteko. Ez meza egiteko, hasiera batean eliza zen, ez? Meza egiteko, ez ikuskizunak antolatzeko, edo erakusketak bai, baina ez da oso aproposa. Orduan, garai hartan gertatu zen ere bai. Ez zen oso aproposa gauzak egiteko, printzipioz mezak egiteko, zen batez ere ez. Baina hortarako ere ez zen aproposa. Eta izan ere parrokoak hori esan zuen, eta idatzita dago eta jasota dago. Ez zela oso aproposa. Eta gainera, pentsa ezagun, hori izan zela hildakoen omenez, baina ez hildako guztien omenez, baizik eta alde batekoen omenez bakarrik. Eta orduan, Iruñan bertan bazen olako erabiltzeko edo sartzeko, bertan sartzeko iritziak ez ziren, aurre iritziak ere baziren, jende osoa ezen sartzearen alde. Orduan, naiz eta han, mesak egin, jende asko ezen biltzen, edo ezen bilduko. Hori aipatzen zuen ere bai parrokoak, bere momentuan, ez? Ezen oso aproposa, ez tokiaren aldetikan, baina ez da ere giroaren aldetikan. Jende asko ezen joango, ara. Orduan, erabilera nahiko zaila izango zen. Eta hirugarrena, eta importantea ere bai, mantentzeko oso garestia. Da, sekulako eraikina, eta hori mantentzea, kontuan hartuta barrukoa oso apainduta dagoela ere bai, eta apaingarriak pinturak, freskoak dira, oso baliotsuak direla, egia esan, baliotsuak dira. Baina ez era mantentzeko oso garestiak, oso zailak. Olako fresko bat mantentzea, bere lana eskatzen du. Orduan, hirugarren oztopo handi bat, ez? Eta orduan, horren guztiaren ondorioz, zer gertatu zen? Frankismoa makaltzen, ahultzen, joan ala, edo joanten zen ala, gero eta utziago gertatu zen. Eta azkeneko momentuan, 70. Hamarkadan, 80. hamarkadan, eta hortik aurrera utzita geratu zen, inork edo ez zuen mantentzen, edo mantenimendua zen eskasa. Eta orain mantentzen da. Eta nik ez dakit, orain ezin da sartu. Problema da hori. Ni hau prestatzean eta hau izango da beste hitzaldi bat, emango dudan beste hitzaldi bat, ez? Prestatzen hasi nintzenean, nire lehendabiziko ideia zen sartzea, ez? Baimena eskatu eta sartu eta ikusi. Nola dagoen, zer dagoen, nola dagoen. Baina, ikerketa, azterketa pixkat egiten, azterketa bibliografikoa pixkat egiten, hainbat gauza, idazki, aurkitu nituen, agertzen zen, haiek ere, egileak saiatu zirela sartzen, eta ez zioten baimena eman. Momentuz, dirudinez, ezin da sartu. Garai batean, duela urte batzuk, bai erakusketa areto moduan erabiltzen, eta orduan sartzen altzen, ez? Baina momentu honetan, nik uste dut ez dela erabiltzen, han erakusketarik ez da antolatu aspalditik, eta orduan ez dago sartzerik. Orduan, dagoenarekin, zera idazkiekin, moldatu behar zara, ez? Nik gogoratzen dut txikitan hor belenak jartzen zituztela, ez? Jartzen zutela? Belenak edo... Bai, baina alde batean. Ez erdiko eraikinaren barruan ez, hori sekulan ez. Bai, parrokiaren azpiko aldean, bai, ezkerraldean, bai, han urte askotan jarri ziren. Baina eraikin nagusia ezin da sartu. Momentu honetan, nik dakidanez behintzat, eta ikusi dudanez, ezin da sartu. Eta ez dute baimenik ematen ere. Gero komentatuko dugu ere bai, gora bera horiek, ez? Osea, zergatik ez, eta zergatik bai, edo noren ardura den hori guztia, ez? Baina, ordenean jarraitzeko pixka bat, proiektua.
Proiektuaren bultzatzailea, pentsa genezake, bueno, pues, estatua espainiarra, ez, Franco. Ba ez, bueno, pues, diputazioa, edo udalak, ez da ere. Izan zen, Nafar Euskal Herriko arkitektoen elkargoa. Izan zen bultzatzailea. Osea, haiek asmatu zuten, haiek izan zuten asmoa, olako bat eraikitzeko. Claro, arkitektoa ziren, orduan ja, bueno, pues, gauzak proiektuak egiteko gai ziren guztiak, orduan, proiektua nahiko aurreratuta, aurkeztu zuten diputazioan, eta diputazioak onartu. Beraz, diputazioa izan zen, nolabait esateko, bultzatzaile nagusia eta jabea. Horren ondorioz, jabea. Orduan, proposamen hori, elkargo horrek, arkitektoen elkargoak, diputazioi 1941 aurkeztu zuten. Pentsatu behar dugu, gerra zibila bukatu berria zela, 1939an, 40an ja hasi ziren, bueltaka, proiektu honekin, baina aurkeztu, serioz ja aurkeztu 41an, 2 urte. Diputazioan onartu zuen, ongei iruditu zizaion, eta orduan Victor Eusa, arkitektoa, izendatu zuen egiteko, aurrera eramateko. Baina, arkitektuen iritzia, elkargoaren iritzia, ezen guztiz aldekoa. Victor Eusa oso signifikatuta zegoelako. Victor Eusa izan zen, gerra batzorde karlistaren kidea, gerra garaian, gerra zibilaren garaian. Eta orduan, bueno, ezen guztiz neutrala. Orduan, haiek proposatu zuten, eta nahi zuten gainera, elkargoak, Jose Jarnoz eta Jose Altzugarai, beste bi. Claro, hiruak ziren oso importantea garai hartan, batzuten itzala handia, hiruek. Orain komentatuko dugu beren eraikin batzuk, ez? Orduan, kontua da, hiruak sartu zirela proiektu horretan, baina proiektuaren burua izan zen Jose Jarnoz. Ez Victor Eusa eta ez Jose Altzugarai. Baizik eta Jose Jarnoz. Eta horrek diseinatu zuen. Nortzu ziren hori, Victor Eusa, Jose Jarnoz, Jose Altzugarai. Pues Jose Jarnoz, proiektuaren burua, diputazioan lan egin zuen, bere momentu batean, arkitekto moduan, baina lehenago diputazioaren zabalkuntza eraikina, diputazioaren eraikinaren zabalkuntza, jauregia, zabalkuntza eta berrikuntza egin zuen, 1929an, beraz, dulaia urte asko. Beste bat egin zuena, Nafarroako aurrezki kutxa zaharra. Osa, lehengo aurrezki kutxa, Nafarroako aurrezki kutxa, eraikin zaharra, 1931an egin zuen. Eta Iruñetik kanpo ere bai izan zuen baten bat, Herriberriko oliteko jauregiaren zahar berritzea, lan handia. Gaur egun daukan itxura honen ardura izan zen. Eta beste bat bitxia, baina oso ezaguna ere bai, Ibañeta gaineko San Salvador baselitza, ermita. Ibañeta gainean badago baseliza bat, polita, itxura modernoa eta honek ere egin zuen, hau. Gero, Jose Altzugarai honek lan egin zuen askotan Iruñetik kanpo. Baina Iruñan ere baditu hainbat eraikin eta hainbat obra, ez? Adibidez, Iruñeko autobus geltoki zaharra, honek egin zuen. Beste eraikin ikur bat, ez? Gobernu zibilaren jauregia edo eraikina, ere bai, honek egin zuen, baina han parte hartu zuten beste bost batek edo bost sei batek. Eta Zabalgunean, Iruñeko Zabalgunean, hainbat etxe ere bai egin zituen, honek. Eta Victor Eusa, guretzat nagusiena Victor Eusa. Victor Eusak etxe asko eta eraikin asko egin zituen, aipatzeko oso ikusgarriak direnak eta ezagunak, Misericordia etxea, San Miguel Eliza, Gurutzeko plazan dagoena,
Pauldarren Eliza, La Milagrosa, Eliza, hori ere egin zuen honek, Eskolapioen ikastetxea, oso ezaguna ere bai, Maristen ikastetxea, gaur egun etxe bizitza bilakatu dituzte. Oso hurbil daudenak. Hurbil daude, estiloaren aldetikan ez dira oso hurbilak, nahiko diferenteak. Apaiz gaitegia, seminario, honek ere egin zuen, San Juan de Dios Hospitalea, oso diferentea, estiloz oso diferentea adibidez, eta gero Zabalgunean etxe asko, eraikin asko, etxe bizitza asko egin zituen. Eta horren alde edo kontra dago, hori, politikan sartuta zegoela garai hartan, junta batzorde, gerra batzorde karlistaren kidea izan zela. Baina arkitekto moduan, arkitekturaren aldetikan oso ona. Horrek hori ez du inork eukatzen, ez da arkitektoek ere. Bale, pues, ja badugu proiektua. Diputazioaren mahai gainean dago, onartuta, aurrera. Baina eremua, Orubea behar zen, Zolua. Eta Zolua zen, eremua zen udalarena. Osea, udalak eman behar zuen. Eta, klaro, pues, udalak eman zuen. Eremu handi hori, Orubea, eman zuen. Berriz, kontuan hartu behar dugu egoera. Frankismoa bete-betean zegoen. Gerra amaitu berria, beraz pil-pilean zegoen. Orduan, udala guztiz alde, hau batez alde zegoen, ez. Udala ez. Diputazioa bai, baina udala ez zegoen oso ados. Jarri zituen hainbat argudio, ez emateko, baina azkenean eman zuen. Orduan, ja bagaude 1942an. Orduan, eremua, Orubea, bedeinkatu zuten. Arzobispoak, artzapezpikoa etorri zen, eta bedeinkapena egin zuen. Kontuan ikusten baldin badugu, pauso horiek ematen dira urtez urte. 40an, 41an, 42an. Proiektua 43an onartu zuten. Eta orduan, ja, hasi ziren eraikitzen, ez? Esan dugun bezala, udala ez zegoen guztiz ados, edo udalkide guztiak ez ziren ados. Eta orduan, kontrako argudio batzuk aurkeztu zituzten, eta bat izan zen, eraikuntza berria zela, oso garestia, ez zela beharrezkoa, aprobetxa zezakeen beste bat, egindako bat, edo proiektuan zegoen beste eliz bat, eta ez berri propio eraikitzea, handiegia, pomposoegia, zela. Da, gero lurzorua ere. Eta lurzorua ere, bai, dena. Eta beste proposamen bat luzatu zuten. Eta zen, Zabalgunean eraikitzeko ziren elizaren bat, hori erabili, hildakoen monumento moduan, ez? Zenean ez zuten bat ere onartu, eta orduan, eraikin berri bat, monumento berri bat. Lanak, hasi ziren. Orduan, Orubea, lurzorua, egokitu behar zen. Naiz eta nahiko laua zen, baina aldapa txiki bat zegoen, orduan, lanak, lurzoruko lanak, egokitu zuten Uhartei konpainia zera enpresari. Uhartei konpainia zen momentu hartan importanteena. Hemen Iruñan eta Iruñetik kanpo ere bai. Pentsa ezagun, konpainia honek egin zuela, enpresa honek egin zituela los nuevos ministerios Madrilekoak. Ordan lana bazuen ez bakarrik hemen edo Nafarroan, ez eta kanpoan ere. Eta kontua da, hori ja egin zuten 1943an, baina eraikitzeko obrak urte baten buruan, ez? 44an. Eta dirudinez, horren garai hartan ja nahiko lanpetuta zegoen Uhartei konpainia enpresa, eta ordan eman zioten San Martín
oso ezaguna ere bai hemen Iruñan, San Martin enpresari eman zioten. Eta hasi ziren eraikitzen, ez? Dirua, beste gauza importante bat. Eraikitzeko, bakarrik eraikitzeko, ez apaintzeko eta ez lurzoruko obrak. Aurrekontua eraikitzeko zen 4 milioi luze peseta. Dirutza zen, garai hartan. Baina, askotan gertatzen zen bezala. Bukatzean ez ziren 4 milioi, 8 milioi, bikoitza izan zen. Onke, bueno, ordaina potente izan zen. Eraikuntza amaitu baino lehen, amaitu zen 50ean. Pues 57an, diputazioak, alde batetikan, komentatu ditugun baldintza horiek guztiak alde batetikan kontuan hartuta, eta beste alde batetikan, en fin, zer egin behar zuten nolako tramankulo handi batekin, ez? Diputazioak apezpikuari eman zion. Tori, zuretzat. Bai, Tori eta Artajonan esaten den bezala, me quedo con el santo, pero también con la limosna. Orduan, bai, zuretzat zera hori, eraikina, baina mantenua ere bai. Mantenimendua, ez? Mantenimendua oso garestia zen. Diputazioak eman zuen laguntza, eta bai, baina laguntza, ez mantenimendu osoa, ez? Orduan, egin zen, ez? 50ean gaude. Eta orduan, behin eginda, bukatuta, denetari guztiz bukatuta ez zegoen, baina etxea bai, eraikina, bai, bukatuta zegoen. Orduan diputazioak bobeda barrutik apaintzeko proiektua kaleratu zuen, karrikaratu zuen. Eta bazen beste aurrekontu bat, beste diru bat, beste egile bat, eta hori guztia aipatzea izango zen oso luzea, eta orduan urrengo baterako utziko dugu. Eta bukatzeko, bakarrik komentatu, proiektu hau ez zela izan bakarra. Aurretik edo alde batera suertatu ziren beste batzuk, beste ideia batzuk, ez proiektua, bai ideiak eta proposamenak, nahiko bitxiak batzuk. Adibidez, sargento errekete batek proposatu zuen sekulako estatua, irudi handi bat eraikitzea, eta jartzea hirian, ez? Hori izan zen beste ideia bat, ezen aurrera joan. Gero, Eladio Esparza, nahiko ezaguna, hemen Iruñan, beste proposamen bat luzatu zuen. Eta ez, berri bat eraikitzea, baizik eta zegoen bat erabiltzea, baina Nafarroan, ez Iruñan. Eta zein proposatu zuen? Eunate. Eunateko eliza, erabiltzea, dedikatzea, ez? Eskaintzea hildakoei. Ezen aurrera joan, zorionez. Horan geratu zen, zegoen bezala eta oso ongi dago, ez? Hirugarren bat izan zen, eta hoia zehaztuago. Ideia baino erdi proiektua edo aurre proiektua egina. Eta egilea edo asmatzailea izan zen Fermin Izurdiaga. Gaur egun, ez dugu horatzen nortzen Fermin Izurdiaga, beha zen apez bat eta falangista batera. Eta gainera, falangista militantea. Orduan, honek proposatu zuen eraikitzea, bai, eraikin bat edo monumentu bat, non Gazteluko plazan. Pentsa ezagun, Gazteluko plazan, erdian monumentu bat, olako monumentu bat egitea, ez? Proposamen hau izan zen nahiko aurrerakoia, ez? 1939an. Eta zein zen proposamena? Obelisko bat. Pentsa ezagun, Egiptoan egiten ziren obeliskoak, olako bat, jartzea, ez? Non, kioskoaren lekuan. Kioskoa dagoen tokian, han obelisko bat. Altueraz 25 metro. Nahiko horretatzen, 25 metro. Pentsa ezagun, olako obelisko, 25 metrokoa. Ez zegoen kioskoa oraindik. Bai, zegoen. Kentzea eta jartzea hori. Kentzea eta jartzea hori. Izan ere, bere argudio bat, izan zen, idatzita dagoen gainera,
que derribando para siempre ese feo kiosco de la Plaza del Castillo, se levante ahí el altar de los muertos de Navarra, para eterna memoria y culto. Hori zen bere proposamena. Osea, bere iritziz, kioskoa zen horroroso, eta orduan kendu behar zen, ez? Ezen aurrera joan. Baina proiektua bai, ideia nahiko gauzatuta zegoen, Orduan, obelisku horren azpian izango zen oinarri bat, altuera emateko, eta han 3 armarri. Espainiakoa, Nafarroakoa eta Iruñekoa. Beraz, nik hortik deduzitzen dut, ez dakit egia den edo, oinarria ez zela beti bezala kubo bat, baizik eta prisma triangularra, osea, 3 alde bakarrik, ez? 3 ezkutuak, brontzezkoak, osea, ez nola nahikoak, brontzez eginak, paratzeko. Orduan, bueno, pues, osea, ezen makala ere, zorionez, ezen aurrera joan, ez? Bazegoen beste iritzi kontrako bat, eta zen arkitektuen aldetikan. Kontua da, nik ez dakit zergatik, hori arkitektuen jakingo dute, baina holako hilobi monumentu bat, osea, monumentu funerario bat, egiteko itxura hori obeliskoarena ez dela proposa, ez dela egokia. Argudioak ez dakit zergatik, baina ez dela egokia, osea, hildakoak, edo hildako jendea, edo hildako bat gogoratzeko, egiten dena da, edo estatua bat, edo monumentu bat egitekotan, sekulan ere obelisko ez. Zergatik? Errakit. Osea, igual, gatazkak eta batailak gogoratzeko erabiltzen zelako, obeliskoa, beti helburu hori izan da, ez? Baina persona gogoratzeko ez. Bueno, hori izan zen erabaki horra, ez dakit. Kontua da, ezela aurrera joan. Eta eruditzen baldin bazaizu, hemen utziko dugu kontua, hurrengo batean barrualdean sartuko gara, jakinik ez dakigula nola dagoen gaur egun, baina nola zegoen bai, eta zer zegoen eta ze irudiak baziren edo ez ziren asko, pintura, batez ere pintura, eta ze itxura zuen barrutik ikusita. Bale, primeran hemen uzten dugu eta hurrengo batean barrura sartuko gara. Sartuko gara horiko bila artean. Bale, mil esker beti bezala jaun. Zuei. Gaurko eta asteburuko eguraldiaren iragarpena ikusiko dugu orain. Gaur, ostirala, hegoaldeko haize zakarra eta giro epela ipar isurialdean. Hegoaldeko eta hego-mendebaldeko haizea zakar ibiliko da, eta ondorioz temperatura asko igoko da Kantauri isurialdean, non 18-20 gradu inguruko maximoak espero diren. Zeruan hodei ugari ikusiko ditugu ziztu bizian mugitzen, erdi mailako hodeiak eta goi-hodeiak, eta tarteka ostarteak ere irekiko dira, batez ere kostaldean. Haize bolada oso gogorrak espero dira haizeguneetan, bereziki mendebaldeko mendi inguruetan. Larunbatean giro goibela euria eta temperaturaren jeitsiera nabarituko dugu. Goizaldean hego-mendebaldeko haizea ibiliko da, beraz giro epela izango da, baina goizean haizeak ipar-mendebaldera egingo du eta eguraldia erabat aldatuko da. Orduan hodeiak ugaritu eta euritara joko du. Euria eta zaparradak botako ditu bazter guztietan, bereziki egunaren erdialdeko orduetan eta arratsaldean. Gainera, haizearen norabide aldaketarekin temperatura jeitsi egingo da eta eguneko minimoak azken orduetan neurtuko dira. Igandean berriro ere giro haizetsuan nagusituko da. Hego-mendebaldetik joko du eta zakar oso, bereziki mendi inguruetan. Orduak pasa ahala zeruan hodeiak ugaritu egingo dira eta egunaren bigarren partean zerua estalita geratuko da. Orduan han-hemenka euri txikia egingo du, batez ere barnealdean eta ekialdean. Goizaldean hotz egingo du, baina hegoaldeko haizea zakartua ahala temperaturak ere gora egingo du.
Goazen orain parlamentuko galderak ikustera. Gobernuak errenta bermatuaren erreforma proiektua bilkura aldi honetan aurkeztea aurre ikusten du, eta honen ingurukoak izango dira aste honetako galderak. Kontigo zurekin mozio honen alde gaude. Batez ere, hainbat dokumentu jasotzen duten ez bezala, ala nola giza eskubideen adierazpen unibertsala, pertsona orok du bizi maila egokia izateko eskubidea, bai familiari, bai osasunari, bai ongizateari, bai elikadurei eta bai etxebizitzari dagokionez. Ezin dugu ahaztu prestazio horiek haurren babesa bermatzeko joera nagusi dutela. Haurren pobrezia arrazoi nagusia gurasoen enplegu edo diru sarrera falta da, eta prestazio horien bidez haur pobrezia arindu nahi dela. Gizarte eskubideen Europako zutabek 14. printzipioan honako jasotzen du. Baliabide nahikorik ez duen pertsona orok eskubidea du bizitzako etapa guztietan bizitza duina bermatuko duten gutxieneko errenta prestazio egokia jasotzeko. Eta honekin guztiz ados gaude, baieztapen horrekin, ez? Eta horregatik uste dugu beharrezkoa dela gure foru erkidegoan bermatutako errenta handitzea eta indartzea ere. Lehenik eta ben kontuan hartu behar dugu bermatutako errenta eta diru-sarreren gutxieneko, bizitzeko gutxieneko diru-sarreren errenta hori bi gauza ezberdin direla. Bermatutako errenta lege foral baten bitartez aurreikusten da, beraz hau da Nafarroako eremu horretan kokatzen da, eta bizitzeko gutxieneko diru-sarrera horiek estatu mailako errenta bat da, beraz, bi lege ezberdinetan regulatzen direnez, bi gauza ezberdinak dira. Hori bai, 2022an ustut martxoan izan zela Nafarroko gobernuak hartu zuen eskumena gutxieneko diru-sarrera hori bermatzeko, eta orduan bai egiten da nola bi gauzak konpentsatu. Baina bi lege ezberdina dira eta beraz hori jasotzeko aurreikusten diren betebeharrak ezberdinak dira. Eta gerta liteke pertsona batek edo familia batek bi gauzak jasotzea, edo bata jasotzea eta bestea ez, edo alderantziz. Baina hori bai jakin behar dugu tope bat dagoela. Hau da, naiz eta biak jaso, ezin da pasatu bermatutako errentak ezarritako limitea. Orduan guzti hau zertarako, ez? Jakiteko bermatutako errenta berri horren erregulazioa ere aurre ikusi behar duela. Gainera oso ezberdintasun garrantzitsuak daude kudeaketa horretan, ze bermatutako errenta, hau da Nafarroko gobernuak berez erregulatutako errenta hori, ebazteko 3 hilabete dira, eta ez bada ezer esaten, el silencio es positibo, hau da, ematen da. Eta bestean da alderantziz, eta ebazteko 6 hilabete dira. Orduan, hau kontuan hartu behar da, garatzeko o aldatzeko, aldaketa hori iristen den momentuan. Hau aipatzen dut, ziurrenik debate hori etortzen denean, gauza hauek jarriko dira mahai gainean. Guretzat badago gauza bat, bermatu behar dela, eta bada ezin direla murriztu gaur egun indarrean dauden eskubideak. Hau da, egin behar dugula lege berri bat egiten bada, izan behar da minimo dauden eskubideak bermatzeko eta bizi kalitatea hobetzeko. Gaur egun, errenta bermatuaren foru legea indarrean dagoen foru lege hori geroa baik bultzatu zuen, berezeki geroa baik bultzatu zuen 2016 urtean, eta egia da, eta batez ere berriki ezagutu izan dugun Comptos ganberaren txostena ikusita, egia da foru lege horren inguruan hausnarketa bat egin behar dugula, bermatutako errenta horren inguruan baita ere hausnarketa bat egin behar dugula, batez ere errenta hori jasotzen duten pertsonen enplegagarritasuna hobetzeko. Azkenean, argi izan behar dugu, errenta hori jasotzen dutenek, errenta hori ez dela berez zerbait finaliza, baizik eta pertsona hauen gizarte inklusioa ahalbidetzeko zubi bat izan behar da, edo instrumentu bat izan behar da, eta horretarako ezinbestekoa da pertsona hauen enplegagarritasunean fokua jartzea. Eta guk uste dugu foru lege horren aurten landuko den modifikazio horretan, aldaketa horretan, hor jarri behar dugula fokua. Zer baino lehen, gustatuko litzaiguke argitzea, pertsona hartzaileen estigmazioan ez erortzeko
adierazi behar dela irregulartasunak gertatzen diren kasuak gutxienakoak dira. Eta anekdotarako bakarrik ezin dugu erabili tituluar hori, ez? Orduan argi utzi behar da ez daudela ia irregulartasunik honelako diru laguntzetan. Hala ere, irregulartasun bat egon daiteken kasuetan, ezinbestekoa da une honetan prestazioaren kudeaketa teknikoa hobetzea. Hau da, ezinbestekoa da oinarrizko gizarte zerbitzuak indartzea. Une honetan gainezka baitaude eta orduan enplegu gehiago eman behar da arlo hauetan beraien lana arintzeko. Kontuen ganberan azaldutako txostena kobatu behar dugu txostena horren barruan. Hau da, eskuinek egin dute irakurketa dramatiko bat eta aporofobo bat horren txostenarekin. Eta nik uste dut horretan izan behar garela oso zintzoak, zeiz egiten ari gara jendearen bizitz kalitateari buruz. Eta txostenak, obviamente, hutsune batzuk detektatzen ditu, asko doaz kudeaketari dagokionez, eta horregatik lehen aipatutako hainbat kontu ze kudeaketan egin beharko dira aldaketa batzuk, baina batez ere hutsune horiek identifikatzen ditu programa informatikoan eta lan inklusioarekin. Hau da, gainera Euskal Herria Bildutik askotan azpimarratu du nire kidea den Javier Arzak. Aipatzen da, bai errenta bermatzen dugu, baina hori egon behar da lagunduta hainbat sistemarekin edo hainbat akonpainamenduarekin, euskaraz izango litzateke laguntzarekin, ez? Eta hortan identifikatzen ditu hutsuneak. Hau da, akonpainamendu global horretan esango genuke. Onartzen du gainera txostenak jendeak hitzorduekin betetzen duela, hau da, bete beharrekin ere betetzen duela, inspekzio eta kontrolak daudela eta hauek ematen direla, eta gainera onartzen da ere gazteleraz esaten dena cobros indebidos horiek ahalik eta bueltatzen direla parte oso handi batean. Eta, karo, guzti honekin, eskuinik egin dute diskurtso aporofobo bat, total desastre bat izango balitz bezala eta pagita bat izango balitz bezala, eta ez da horrela, nik konbitatzen dut irakurtzera txostenak aipatzen duena, eta gainera bilakatzen dute dena, kondizionatzen dute dena enplegura. Baina errealitatea da, hau jasotzen duten ehuneko kasi 60 esango nuke, lan egiteko, ezin dute lanik egin, adina dela eta bizi baldintza, osasun arazoak direla. Eta orduan ezin dugu bakarrik enplegura bideratu, eta gainera kontutan hartu behar dugu beste gauza bat, bizi kalitatea ere da etxe bizitza, da hezkuntza, orduan horregatik globalitate horren barruan onartu behar dugu. Guretzat garrantzitsua da azpimarratzea, Nafarroaren biztanleriaren 5% diru sarrerak dira hauek, eta orduan gizarte bezala justuago egiten gaituen neurri bat da, eta guk aldarrikatu dugu beti eskubide hau bi modutan, ez izan behar dela alde batetik bai diru sarrerak izateko, baina bestalde zerbitzu inklusio eta profesional nahiko izan behar direla, orduan eskubidea bi modutan izan beharko lirateke. Egia da gaur egun, eta kontu ganberak baita ere esan du, irregulartasun batzuk egon dira, ez nuke esango kontrolik ez dagoela, edo kontrol falta dagoela, nik uste dut batez ere oinarrizko gizarte zerbitzuen bitartez kontrola dagoela, baina batez ere, eta esan dudan bezala, uste dugu beharrezkoa dela foru lege horren inguruan eta errenta horren inguruan hausnarketa sakona egitea, eta argi izatea gizarte inklusioa lortzeko, pertsona hauen gizarte inklusioa lortzeko, instrumentu berena noski pertsona hauek enplegu bat lortzea dela. Eta ez bakarrik gizarte eta lan jardueretan parte hartzea, ekintza formatiboetan, baizik eta oinarrizko gizarte zerbitzuen bitartez, batez ere indarrak jartzea pertsona hauek enplegu bat lortzeko. Eta horretarako baita ere, noski, prozedura administratibo desberdinak, gaur egun baita ere egia dagoen burokrazia txikitu behar da, oinarrizko gizarte zerbitzu hauek beraien indarra, beraien energia nolabait esan da, pertsona hauek enplegu bat lortzeko ekintza desberdinak aurrera eramateko. Gaur egun teknologia berri esker burokrazia arindu daitezke, orduan guretzat ezinbestekoa da hori egin beharrak internet bidez
egiteko aukera ematea. Hala ere, izan dudan bezala, guretzat oinarrizkoa da oinarri gizarte zerbitzuak indartzea. Eta horretarako, langile gehiago egon behar dira, gizarte eskubideak biztanle osoentzat bermatzeko. Epeak murriztu behar dira, hori bai, baina kontrola ezin da murriztu. Orduan beti biltzen gara administrazioan bi gauza horiek kudeatzen. Eta gainera lehen aipatu bezala, badago estatuak ezarritako neurri horretan dira 6 hilabete ebazteko. Orduan 6 hilabete asko dira, Nafarroan 3 hilabete dira, ere asko direla, baina hori kontutan hartu behar dugu. Eta badago beste kontu bat, dela zerbitzu sozialen edo gizarte langileen burokrazia murriztu behar dela. Gizarte langileak egin behar duena da gizarte lana, eta akonpainamendu hori eta lan hori, eta ezin da bakarrik burokraziara murriztu. Orduan, bi kontu horiek kontutan hartu izan behar dira hurrengo legea garatzeko momentuan. Simplifikazio administratiboa erabat beharrezkoa da. Ez bakarrik pertsona hauentzat, baizik eta baita ere, gero errenta hori kudeatzen duten zerbitzuentzako. Batez ere, oinarrizko gizarte zerbitzuentzako. Erabat beharrezkoa da burokrazia hori txikitzea. Eta lehen esan duan bezala baita ere, burokrazia hori txikitu behar da, gizarte langileek beraien indarrak eta baita ere energia guztiak jartzeko pertsona hauek enplegu bat lortzea albidetzeko. Ezinbestekoa da, eta hori nik uste dut talde parlamentario guztiok erabat ados gaudela, burokrazia eta prozedura administratibo guztiak eta batez ere prozedura administratibo horien epeak baita ere txikitzea erabat beharrezkoa da, eta foru legearen aldaketa horretan nik uste dut lehendabiziko gaietako bat hori izango dela. Pasaden larun batean izan genuen Iruñerrian, Erorien monumentuaren eraiztearen aldeko manifestazio. Eta kontigo zurekin, manifestazio horren alde jo genuen eta parte hartzu genuen. Guretzat, gure ustez, frankismoaren hiltzaileak goraipatzen dituen monumentu bat erabiltzea bere biktimaren memoria duintzeko akats sakona da, bai memoria historikoaren terminoetan eta bai memoria demokratikoaren terminoetan ere, hemen bai Nafarroan eta bai Espainia mailan daude araudiak eraikin hauek edo frankismoa goraipatzen dituen eraikinak bertan bera usteko, eraizteko. Orduan, gure ustez, hori, oso akats larria da. Gure ustez ere akats handia da, ere eraikinaren eman nahi dioten izena, Maravillas Lamberto. Maravillas gure lurraldeko memoria historikoen simbolo kolektiboa da, eta horregatik bakarrik justizia, errekonozimendua eta erreparazioa besterik ez du merezi, ez inoiz erabilera politiko edo alderdikoi adostu gabe. Gainera, bakigun bezala, bere zenide gertuena Josefina Lambertok, behin baino gehiagotan agertu zen eraikinaren eraiztearen alde. Orduan, da pixka bat, bere azkeneko desioak ez betetzea eta horren guztiz kontra gaude. Bezalde batetik, gure ustez, Bildu PSN eta geroa bai planteatzen duen parte hartze eta kontsulta prozesua guztiz markatua dago, ez da agertzen ez da eraiztearen aukera bakar bat, orduan biztanleok ezin dugu gure iritzia eman, hori ez baldin bada agertzen kontsultan. Eta amaitzeko, jende asko erabiltzen du ere argudio ekonomistak, gure ustez ez dira garrantzitsuenak, baina bai garrantzia handia dute, eta gure ustez eraizpena da aukerarik onena, da merkeena, eta urte askotarako izango dela. Horregatik guztiagatik, kontigo zurekin koalizio akordioari sinatu duten indarrei eskatu diegu baino gehiagotan zuzendu dezatela, eta akordio hori alde batera utzi eta beste akordio bat hartzea, biztanleok parte hartzeko eta gure iritzia, biztanleen iritzia kontuan hartu dezatela.
Guk gaur fiskalitateari buruz aipatu den guztia mahai gainean jarri nahi dugu, ze gainera bermatutako errentarekin gertatzen den bezala, eskuinek egiten dute diskurtso dramatiko bat, eta ez diote datuei erreparatzen, ez? Datuek diote Nafarroko enpresa askok estatuan baino ordaintzen dutela estatuan bezain beste. De hecho, gehiago ordaintzen dute, baina egia da kenkariak ditugula Nafarroan. Batez ere enpresa txiki eta ertainei dagokionez. Txibitek aipatu zuen zerga, errenta ertainei errenten harira hartuko ziren neurriak, baina hor mahai gainean jarri behar dugu ez zer da errenta ertainak gaur egun, eta hori isladatu behar dugu fizikalitateari dagokionez, eta Nafarroak duen bizi baldintzari, ez? Horregatik guk baita ere aipatzen dugu Nafarroak izan beharko lukela, Euskal Herriak izan beharko lukela bere soldata minimo propioa kontutan hartuz Euskal Herriko barietate guztiak. Finean guk jarraituko dugu, Euskal Herria Bilduk jarraituko dugu lanean fiskalitate justuago bat lortzeko, eta geroz eta diru sarrera gehiago dituzten horiek geroz eta zerga gehiago ordaintzeko. Bueno, 2025 urtea hasi dugu, eta nik uste dut urte hauetan, eta gure talde parlamentarioa gero baik argi eta garbi izan du behin baino gehiagotan, urte honetan ezinbestekoa da fiskalitateen inguruan hausnarketa sakona egitea, eta batez ere errenta txiki eta ertainen inguruan hauen fiskalitatean hausnarketa sakona egitea, aurten aldaketak onartu, 2026 urtean indarrean sartzeko honekin batera, baita ere daukagu, eta bueno, azkeneko asteetan oso albiste txarrak izan ditugu batez ere industria mailan, BSH, Zurxundegi eta horrelako enpresen inguruan, aurten baita ere izango dugu industria foru lege berria, erabat garrantzitsua, eta azkenik, eta osasun mailan, Nafarroako osasun lege berria baita. Nik uste dut, hiru gai hauek izango direla, aurten parlamentu honetan, bereziki azpimarragarrienak edo behintzat protagonismo handienak izango dutenak. Gaurkoz hau izan da dena, astelehenean itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mila esker zuen arretagatik, asteburu ona pasa. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gordailu batean aurrezten duzunean, zure dirua pixkanaka hazten da. Funts batean inbertitzen duzunean berriz, errentagarritasuna lort dezakezu, naiz eta hori hainbat gauzaren mende egon. Eta badago aldi berean aurreztu eta inbertitzea, orain bai. Hautatu dena, funts baten aukerak eta gordailu baten ordainsaria. 50-50, funtsa gehi gordailua. Aukeratu dena, informazio gehiago laboralkutxa.comen.